Zer, denak saldu dira? Bai, kanpoan geratu naiz. Azkeneko sarrera nire aurrekoak erosi du. Agurtu eta leihatila itxi didate sudurraren aurrean. Haze amorrazioa. Ba, hurrengoan, badakizu, erosi aurrez sarrerak bestela. Jakin, orain badakit, ze pentsatuko nuenik hau gertatuko zela. Behin egingo dugu plana zinemarako eta begira ze gertatu zaigun. Gaur astelena da, eta astelenetan ikuslearen eguna izaten da. Hori dela eta jende gehiago etortzen da. Eta gainera, gaur amama egonda. Ja, ibili dut buruan hori lehen, baina... Hemengo filmekin hauxe gertatzen da. Bertan grabatua eta euskaraz denean, kolpetik pizten zaio jendeari zinemara joateko gogoa. Badakizu, leku ezagunak, aktore ezagunak. Zergatik ez zarete saiatzen beste leku batean? Filmak merezi du. Ikusia duzu? Zinemaldian ikusi nuen, eta lan txukuna da. Ikaragarria da Kandido Uranga aktorearen lana. Bikaina. Tira, eta Ander Lipus asko gustatzen zait, eta ondo Lipus ere. Gero, zoragarria da paisaia, isiltasuna, ederra. Ikusi, bestela pena izango duzu. Agian Donostiara joan beharko dugu. Ba, Donostian Prinzipen dagoela uste dut. Bai, han ziur izango dugula ikusteko aukera. Halere, zine karteldegian begiratu beharko duzue. Bestela, alferrik joango zarete berriz. Eta oraingoan, erosi aurrez sarrerak, bestela... Bai, oraingoan bai, ikasi dut.